Beste itxura bat eman genuen, ez? Nahiz eta, bueno, Sevillaren aurka ere, bueno, izan leike partidu ona izatea eta irabaztea. Ongotan ez genuen partida aurrera atara, baina itxura ona eman genuen. Momentuz hor gaude, ekipoak ez du oraindik erregurtasuna hartu, horren bila gabiltza, bakoitza bere alde pertsonaletik, jokalari bakotxa eta aldi berean ekipo osoa. Beste urteetan eman dugun aurpegia emateko, baina aldi berean jokatu dugun guztiok, futbolan jokatu dugun guztiok badakigu holako momentuak egoten direla. Ez dakigu gauden gauzea da zer etorriko den, ez dakigu lez, normalean ez gagoz oso lasai alde batetik, eta lanean gabiltza gure momentu onena topaten, ez? Baina gero ikusten baditugu, beste urteetan, guk 7 urte daramagu gure postuan, edo gauden postuan junta direktiba moduan, ikusten baduguz Marceloren urte biak eta Ernestoren, 4 urtetik 2, ez? Ikusiko dugu, hasierak ere ez direla izan holako, urte bi kenduta holako erregulartasuna eskainiz. Gero gauzak hobetzen joan gara eta azkenean balorazioa onak egiten ditugu, ez? Ikusiko dugu zein izango dan, geroaldia, baina badakigu bai teknikoak eta bai jokalariak horren lanean dabiltzala, ez? Eta azkenengo referentzia, zuk esan duzu moduan, partidu on bat da, ia, hemendik aurrera hor jarraitzen dugun. Partidu garrantzitsua da, argi dago, ez? Eta gure asmoak irabaztea, hasi baino arinago beti gure pentsamendua partidu irabaztea izan behar da. Beti izan da, eta ongo ostegunean ere holan da, eta hurrengo partiduak ere holan jokatuko ditugu, ez? Azken baten jokalariak eta denok pentsa behar dugu gauzak ondo joango direla eta horretarako lan egin behar dugu eta ostegunean hor daukagu partidu bat eta gure esperantza eta gure ilusioa irabaztea izango da. Aurpegi oso ona ematen dabil, ez? Ni gelditzen naz azkenengo bi jokalariak egon dutenak, ez? Vesgak ere egin du, baina Vesgak pasadan urtean ere egon zan, uste dut urte bi bai, pasadan urtean gero sesio bat eduki zuen da, esan leikegu esperientzia gehiago duela, baina, Cordobak eta Núñezek, aurpegi oso ona ematen dabe, izan leike edo euren errendimendua ikusiz onarte, pentsa leikegu, 10 partidu baino gehiago daramazela, lehenengo dibisioan, eta hori ona da. Eta, esan leike pozten gaituen gauza bat da, berri bat da. Eta, guk jokatu behar dugu gaur eguneko gauzagaz, eta geroaldiagaz be bai, eta, pozik eurek, aukeratu dutelako hemen gelditzea, ere bai. Negoziazioan gaude eta negoziazioan gauden bitartean, badakizue gure funtzionatzeko era zein den, gauzak amaitu arte zer ez esatea, eta bain, esan nuen bai konpromisarioei eta gero aurreko prentsean zuei, asko ez dugula luzatu behar hau, eta hola izango da, ez da, erabaki definitibo bat hartzen dugunean, kasu honetan, esango dugu, azalduko dugula, eta, ni pentsa positiboa naizela, ez, baina negoziazio guztietan, azken batean Atletiren inguruan gauzenean hitz egiten, nik uste dut, da ganera Atletiren interesen aurrean gagozenean, elkarrizketan eta negoziazio baten, negoziazioa badago, Atletiren onerako ere izan behar da, eta nik uste dut, Atletik guretzat, danontzat, ekipo espezial bat da, historia handi bat du, bazkide asko ditu, bazkide asko guztiak, jokalari guztiak zaintzen ditu, bai on momentutan txarretan, infraestrukturatik alde, kanpo izugarri bat daukagu, Lezama ere bai asko hobeto dabil, eta uste dut referentzia bat izan dela eta dela orain ere. Mediko aldetik zaintzen digute, munduan daude medikorik onenak, bidai aldetik ere bai, komodidade guztiak ditu, Atletik, klub handi bat da, eta horren inguruan elkarrizketa eta negoziazioa ditudanean, beti naiz, positiboa. Ikusiko dugu zein den kasu honetan eta besteetan, azkenean hartzen den erabakia. Argia dago jokalariak gero beren jokalarien trajektoriak esaten digula, ez dakit, 15 urte pasa direnean, 10 pasatu direnean, edo, ez dakit, estrategikoa, nor ez da estrategikoa? Muni estrategikoa da, Aduriz estrategikoa da, Iturraspe estrategikoa da, badakigu jokalari bakoitzak bere momentua daukala eta momentu horretan pentsatzen dugula jokalari bakarra dala, ez? Nik jokalariak garrantzitsua dira, bakotxa garrantzitsua da, baina Atletiken, ez dugu ahaztu behar futbolan, edozein ekipoan, taldearen indarra dala garrantzitsuena eta Atletiken gehiago. Eta Kepa oso ona da, baina beste jokalariek ez dire gutxiago, eta azkenengo urteetan lortu duguna, ez dalako egon Kepa, beragaz be lortuko genuen, baina beste atezain batzuekin, lortu dugu eta beste jokalari batzuekin. Nahi dut esan, resaltatu nahi dudana da, taldearen indarra dela Atletiren diferentzia, ez? Eta hortik joan behar garela. Egia da, bere jokalari bakoitza bere momentua dela eta garrantzitsua direla dena, baina nire ja eta asko, hitz egiten, bateri ipintea goitik eta besteari beti bateri estrategikoa deitu eta beste batzuei ez, ez. Nik askotan esan dut gure juntan ere bai, aipatu behar dudala kargu batzuk, baina ez duela nahi kargu horrek beste ere garrantzien diferentziak azaltzea, ez? Denok gara garrantzitsua Atletiken eta aurrera bota behar dugu denen artean, eta bakoitza bere indarra ipini behar du bide honetan.